kontua da gertakizun handiak eta ondorio handikoak gertatu zirelako. Jesusen azken apaian, bere bihotza eta piztuera. Eta gertakizun horien atarian Jerusalemko sarrera. Guk gaur sarrera hori da gerta berritu nahi duguna. Jesus asto gainean sartu zen Jerusalemen, eta jendeka oihuka ari zen. Osana, ongi etorria. Guk ere, Jesus maite dugulako eta behar dugulako gure eskuetan ditugu erramo agarrak bedikatuko ditugu Jesuseri eskuetan ere ongi etorria emateko. Horrela, amiri promesa ospatuko dugu denok elkarrekin. Nos hemos reunido aquí porque queremos acompañar a Jesús en el recuerdo de su entrada en Jerusalén, antes de morir en la cruz y resucitar para siempre. Por eso, los niños y niñas de Azurdia y los mayores que os acompañamos, queremos agradecerle todo esto como lo hicieron en Jerusalén, saliendo con palmas y ramos en nuestras manos y cantando bien fuerte. Para los que somos seguidores de Jesús, celebrar su pasión y muerte es agradecimiento emocionado, aclamación gozosa al amor increíble de Dios y llamada a vivir como Jesús, solidarizándonos con los que hoy son crucificados en nuestro mundo. Hay que tener que trascender entre Espíritu Santo de Señor, falta su equipo espiritual. El Señor esté con nosotros. Cao, rápidamente a Tiezza sei convinta che succede con lui, da Osana. Come Gesù, Osana, viva Gesù.
Gaur Kristo garaitea errango dabekin goraipatzen du. Berarekin bat eginik, ekintza honen frutuak eman ditzak, eta bere jarraitzen ezintzuak izan daitezen, zaintasunetan ere, bere bizikaitak ezagutas eta ezagutan, bendices Cristo Ramos y aquellos que llevan en sus manos, y haz que la contemplación de tu pasión, de tu resurrección, fortalezca nuestra fe. Jesucristo, te nombre, te fortalece. Amén. Por año, en su gloria, mola y sanza en sus ojos, Jerusalén. Jesucristoren ebangelioa San Mateoren liburutik. Jerusalem hurbildu eta Oria mendi ondoan Belgara eta iritsi zirenean, Jesusek bere bi ikasle bidali zituen esanez. Zoazte aurreko herriska horretara. Sartzean, askapuru bat aurkituko dezuetutua. Gaia bideriz, inor jarri etzarena. Eskatu eta ikabe, eta norbaitek zergatik eskatzen duzue galdetuko batiz, erantzun, jaunak behar. Guzti hau gertatu zen, profetak esana betez dadin. Esaiozura bizkarko agabarik. Horranoko baptizun zerretarekin, apatu bat, azto gotiak esenetan. Azto zamari baten gaionetan. Joan ziren ikasleak eta egin zuten Jesusek agindu ziena. Ekarri zituzten aztoa eta aztakumea, eta beren estalkiz txalmatu zituztenean, gainean jarri zen Jesus. Jendetzak bere zuengainikoak bidean zabaltzen zizkion. Beste batzuek zuhaitz adarrak ebaki eta bidean botatzen zituzten. Eta aurretik eta ondoren zibazenek honela zioten doruka. Osana agere zainari, delikatu bat jarraren zainari. Osana goiko hori. Jesus, Jerusalenen sartu zelarik, herri guztiak harriturik galdetzen zuen. Nor dugu hau? Berarekin zetorren jendeak berriz honela zioen. Hau, Jesus horreko da. Galileako Nazareta da. Jarnaik izan. Eskerrak zuri ona.
Jesusen izenaren omenez, denen belaunak akor daitezen, zeruan, urrean, eta lurpean, eta munduai guztiek aitor dezaten Jesu Kristo dela jauna, Jainko aitaren aintzarara. Jaunak esana. Zutik hori, presatzen gara, zutiko bezala, Jesu Kristo hori mitza, argitu egin. Jesu Kristo Jesus, apalostean, Olibonden mendira joan zen ikasleekin batera. Bertan, baratze bat zegoen. Han sartu ziren Judasek salduko zuen ikasleak, ondo ezagutzen zuen toki hura. Jesus, bertara joaten zelako bere aitarekin egotea. Judas, erromatar soldadoen eta zergarik duen talde batekin elkartu eta baratzera joan zen zuzi, makila eta armekin. Jesusek gainera zetorkiona jakinda, aurreratu eta esaten die. Jesusek entzunik ez egin. Ez. Begi ematzen die. Noren bila zabiltzaten. Jesus Nazaretarraren Reina. Neu naiz. Soldatu eta zaindariek Jesus atxilotu zuten. Lotu eta Kaifas apaiz nagusiaren etxera eraman zuten. Pedro eta Juanek urrututik jarraitzen zioten Jesusi, zer egiten zioten ikusteko. Juan Kaifasen adiskidea zenez, jauregian sartu zen Jesus atxilotuta zeramartenekin batera. Gero irten egin zen eta neskameari Pedrori sartzen usteko eskatu zion. Honek, Pedro ikustean esaten dio. Ez ote zarazu Jesusen adiskidea? Pedrok erantzun zion. Ez naiz. Kaifasek irakasten zituen gauzetaz galdetu zion Jesusi, eta Jesusek erantzun zion. Zergatik galdetzen didazu niri? Galdetu niri entzun didatenei. Beraiek dakiten nik zer esan guzti. Orduan, soldadu batek matraneko bat eman eta esan zion. Horrela erantzunen diozu abade nagusiari? Zerbait gaizki esan gabe, esaidazu. Baina, behar den bezala hiltzen egin badu, zergatik jotzen dazu. Gero, Kaifasek jauregitik, Pilato gobernadore erromatarraren jauregira eraman zuten Jesus. Pilato kanpora irten zen eta galdetu zien. Zergatik salatzen duzue gizon hau? Jesus atxilotuta zeramatenak esan zioten. Gaizkiak delako ekartzen dizugu. Orduan, Pilato Jesusi deitu eta galdetu zion. Juduen erregea zarazu? Bai, errege naiz, baina ez mundu ontako lurreko erregeen antzeko.
Ondoren, Pilato juduengana irten zen esanez. Nik ez dut errorik aurkitzen berarenean. Dakizuenez, ohikoa da zuen artean asko jaian preso bat askatzea. Nor askatu odizue? Jesus ala Barabas? Barabas hau gaizkilea zen. Herri osoak oiukatu zuen. Jesus ez askatu Barabas eta Jesus gurutzean josi. Pilato Jesus zigortzeko agindu zien. Soldatuek Jesus jo egin zuten eta izeka egin zioten. Gero, gurutzean josteko eraman zuten. Jesus gurutzea zurbadan zuela. Pilatoren etxetik irten zen buru ezurtegi begira. Han gurutzean josi zuten. 3 orduren buruan Jesusek esan zuen. Aitak nahi zuen guztia egin dut. Bere borondatea bete dut. Gero, Jesusek burua makurtu eta azkenak plaza eman zuen. Jaunak esan. Eskerrak zuri. Laburtuta esan dugu gertatu zen guztia, baina hori gutxi gara horixe. Zuzburutzea dutzen, bloga kontuta. Eta esan ez, baita zurtzatzen baina konfientzaz berez, eta gero, hangoiko ondo erotzen zioen, bizitzan hori bat ez. Oroitzen zen ez dakit horretu zen. Gure Karizumaren hasiera jarri genuen den Noeren ontzia. Noeren historia oroitzen zuten. Ninive eta inguruko herrietan. Jendea oso bokatzen ginen, leizteken diazkotik. Jangoikoak modura kontatzen zen dute, baina zerbait egin ere bai. Jangoikoak hola zintu, gauzatu zen. Nik egiteko izaki da bizona, personalu. Okarra bintzen ganak izan horretan zen. Baina emazan bat, zuzen eta jatu da. Noe. Dardo produktu esan zuko danak ez da posible da digo. Bueno, Noe egin zazu, ontzio, barko. Hor ikaragarria boga da. Eta danak akabatuko dira, baina zuta zure familia ez. Orduan, ontziak hartu, behar dituzu guztiak bizitza baterako. Hartu. Oda, ontzio egin, Jesus horretzen, ez da? Ontziotan igotzen batera, Jesus. Itxasko
muchas cosas en la vida que nos zurran, nos quitan ese interior que sabe indignarse, sabe decir, no puede ser. Nunca es tarde, y hemos dicho luego cada domingo, cada cosas, 5 cosas. Nunca es tarde para cambiar, nunca es tarde para fortalecer la vida interior, la vida del espíritu, nunca es tarde para la soledad, nunca es tarde para vivir la luz del Evangelio, nunca es tarde para la coherencia y la fidelidad. A esas cosas hemos dicho. Nunca es tarde, cada uno sabe. Pero luego sociológicamente en este momento son cosas necesarias. El cambio, el fortalecimiento espiritual, el materialismo solo no sirve. La solidaridad, solo somos amigos de esto. El Evangelio es humanizador, la luz del Evangelio es humanizador. Y la coherencia, la fidelidad nos permite vivir en conciencia. Bien, Jesús nos dio muchas enseñanzas, una doble enseñanza muy importante, una la de la fidelidad hasta la muerte, hasta la cruz. Llevó su misión hasta el final. Y segundo, él lo hizo confiando en Dios, con confianza. Y no lo defraudó. Hau da que salda, bueno, pues sartzelerazte saludando y todo de sus entes de la familia, de esperanza, de cristiana, por supuesto. Vamos a ponernos hoy y vamos a hacer profesión de nuestra fe. Sin instante, sin instante.
Euskal Bizkaiako Udalari Allora, si disegnerebbe
tapisus rana fauna, sugare setori arte, olevo berrioma. Horregatik, zure semearen heriotzak piztuera hornitzen dugula, biziaren ogia, salon berekan izan, eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, Jesusen ikasle eta federatu egin dituzu. Apatik eskutzen dituzugu, Eukaristioetan parte hartzen dugunok, Espiritu Santu bat egin behitzen da. Eta izango jauna, gu guztien zabaldu duan zure izan. Francisco, gure Aita Santu onarekin, eta Jose Ignacio Gonzalezekin. Eta Elbiz osoarekin batean, Jesusen talde osoarekin batean. Eta hori egiten jauna, gure etxeetan, inbide, gure zenbide guztiak. Arritzen zeuden begaren egiten. Eta guk zatene izan dagoki, guk ere, gure batean, gaitiko bizia iritsi dezagun. Goikoaren Jesusen ama Mariarekin, bere senarra Joseasen dutekin, gure aurretik apostolu eta martiri izan dira guztiekin, eta fedelu izan dira guztiekin, horiekin batean gure zaitzagun, Jesu Kristo zure eskutenen egitez. Horren bitartez, horrekin eta horrekan, zuri gaitatu goiko gaustu hori, Espiritu Santuarekin batean oso eta hitzen guztietan, izarri eta bizarri guztietan. Amen. Oain esango dugu, gure eta esango dugu. Esan dizute, Jesus ez dira gutxinaz, lehiara. Ezkenera duen, ez gaur bai, dania bez, ez gaur bai, gaur bai, betzak bai, eta bai, eta ezkenera. Urruntze hori bat dira. Eta bero jaino bat, kiak. Gurekin dago betu. Hori erakutzen gure eta bai, ezin diogu bat abizten eskura eman. Baina, hola, eskua eta dugu, zuzko horrek eskua pentzen. Eskua dugu, horra antxatu zen. Beraz, berak gure gutxi bezala, esan dezagun. Gure eta zerrera zerrera, Santi Santeri zure izena, etorri zure reinoa, egin bedi zure naia, zeroa bezala urrean ere, emain zuten gaur egunotako ogia, barkatu gure zure, guk ere gure zordu nahi barkatzen digun ezkero. Ez gaitzatzen utzi tentadian erortzen, baina atera gaitzatzen gaitzatik. hola interesatiu, espero dut bat goitik, launtzen. Atera gaitzatzen gaitzen guztietan. Eta nahi duzu zuretak, jaurera eta beti zurekin. Eta zure espirituarekin, Angoikoaren gauza. zuk entzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Angoikoaren bidotza, zuk entzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Angoikoaren bidotza, zuk entzen dezu munduko pekatua hemen zu bakea. Ona hemen, angoikoaren gauza. Ona munduko pekatuak entzun, zoriontsu, honen mailan. Jauna, ni ez naiz inor zure beretzea alzatzeko, baina ezazu izbat eta zendateko naiz. Kristo, gorputza, Amen.
onartzen abeziko dugu, zubebe, Jesus Lord. Sube.